Aipatu duzu Gerediaga elkartea eta berango liburu azoka. Pur bat historia egin nahi baduzu kontatuz nola sortu ziren biak, bai Gerediaga eta bai nortzuk sortu zuten, eta azoka be zelan hasi izan eta nortzuk zuten. Gerediaga elkartea hiruiko markadan jausten da undidun zen, ondonote hon zen eta Gerediagako ermitie. Opondu zen, Gerediagako ermitie, ganera Luzako iruzura, bainon zegoen, baina gobernu zibilek, diputazioek, hain jutzen dunoko finatenikari arduratzeko, eta monumentu guen. Horren ondorioz, bat zegoen bakotxa bene alderritik gogo bat zerbait antolatzeko, zerbait iteko jente batek. Mazekoan gogue. Eta jente horren inguruen, aziziren berbetan, eta 75 sortzen Gerediaga. Gerediaga azkenien lehen batzarra, ez da ofiziala, baina izan zen, irudienez, San Vicente egunien Lizundiaren etzien. Jose Luis Lizundia, garai hartan bizi izan Astolan, beren amarekin, eta orduen han batzartu ziren Leopoldo Zugaza, Leopoldon emaztie Carmen Miranda, Jose Luis Lizundia bera, norgedu zegoen, Kapanaga zan jurretar bat, amenetatik bueltatu, amenetan egon da, gero, ja bueltan etorri ikue, are ganea demokrazia ezagutze bat, usako iruzu bestik ez binarek bai, momentuetan beste inizenak ez zetorten burure. Eta horrek, eta San Vicente egunin egin bezkari afarize, San Vicenteko jaize dizela eta eskuso atzat, zer afaltzeko behize permisuzkatu berra bat zen gobernu zibiliri, eta erabaki bien elkarte bat sortzie. Elkarte bat sortzie eta beste elementoetariko bat aprobultzatzen ez ezan, gara hartan Frageri Barnek, bastar guztietan eike ban Pagador Nazionalak, eta gero, elorren saiatu zen eiken zaban nahi bina. Bina beren asmun artien zeuen Pagador Nazional bihurtzie Astolako etxie. Etxe historikoa, kartzelia, eta zente hor ziren elementu batzuan ondorioz batzartu ziren, eta erabaki bien Gerediaga sortzie, eta Gerediaga bera ekainaren 21 pentsoa dela fetxie ofizialki sortzen da. Eta izan zen, iniziatibie, gizau benepetu momentu hartan bultzatzaile, izan zirela bai Leopoldo Zugaza eta bai Lizundia bera, bizek. Igual, incluso, sentipen berdin diren irudizak. Senti duen, igual Leopoldo nik esango neban beren jarrera gero ikusik eta kompainia akademizista gehiago, ez da en akademia, euskaltzen dian Lizundiak amaitu azkenien, akademizista gehiago izatie, eta populartasun horren ordezkari ingizan ikusiko nebanek Jose Luis Lizundia. Bierrizenak gustatu bazen bizek, eta legalizatzeko orduen hor eta irudi plural bat emoteko orduen, adibidez lehenengo presidente izan Astola, Kontxi Astola, beste sortzailetarikoa Kontxi Astola zan, baita ere Txarinez Astola, udaletxeko urtazkotan idazkari funtzio bete dauen Andrie, zenti hortan, regimenak ere ikusteko, no izaten Real Sociedad Vasco Amigos del País, binantzerako uso bat izango zela. Anedota moduen, alta zan, gutun badauela Frageri Barrena Gerediagako arxiuen, zuzen dute Iñaki Eipuruari, eta dinot zozelan, Iñaki Eipurua, bai, Eita, Iñaki Eipuruaren aita, koinzidu ban, Madridako viaje baten koinzidu ban Targoko tabernan, zerako horrelu tabernan konzidetzi denok, Frageri Barnerekin. Eta Frageri Barne, komentatzen zelan berrik taldi bat auki bien, beren koinetu zan denoko alkatie.
Iñaki Ipuruen kuñetu esan, alkatie, Azpiroz, kuñetu ziren. Eta, bueno, horbe, fragaine urbiltzeko, holako amiztate hongo zen. Horrekon, zelan asmodeko talde bat legalizatzie, eta eta kulturi bultzatzeko, eta orduan fragan niko informazio y turismoko ministro zen, niko prohistoria italako zen, eta arazudeko gila legalizatzeko taldi. Claro, biziko gobernon Sevilla esan tontue, santzeak usarik. Entonces, esto me la quieren meter con queso. Aquí me van a colar un grupo que vaya usted a saber lo que es. Eusko ikaskuntza adibidez, gara hartan honio, ilegala zan. Franco deklaban ilegala eta legalizoarik onzan Eusko ikaskuntza. Barrio legalizoarik. Zenti hortan, Frank esantzon, ez da barazorik. Nego esan dut eta legalizoko dugu eta. Frank hartuan kompromisue gerida legalizatzie, talgoren tabernan. Eta azken legalizoan. Zarre matzu dinue, geridagaren eta gerean ondorio dela, un error de Fraga iribarne, baina, bueno. Orduen, historia kalder bat etxe, 75 antolatzen da geridaga, eta neurro handi baten lortzen da, aterkin handi bat, hainbat talde dauzenak de derecho bihurtzeko. Claro, Iurreta jai bat zordie, delegación de Gerediaga y Iurreta. Orominoko jai bat zordie, delegación de Gerediaga y Iurreta. Gau eskola, no, este permiso es solicitado por Gerediaga elkartea. Azkenik momentate, no esaten, quiero del munduen eskin ez da sartun, baina ia edozi karrera ziklista, zeberen estatutuek oso zabala ziren. Oso ambigok eta oso zabala Gerediagaren estatutuek. Martzan azten da Gerediaga elkartea, eta urte hortako abenduen, Leopoldo Zuazaren iniziatibaz, sortzen da lehenengo liburu eta disko azoka. Lehenengo liburu eta disko azoka, eta asmoe da sortzen ari diren argitalpen apurrek, edo itxaropenak argitaratzen dauzenak, edo arantzasun plazaratzen dizenak, edo kleatzen dizenak, bizilidade bat emotie. Dauen, gerra horretik dauen materiala, zeba zegoen, almazen batzutan, eta material hori legala zama, o ilegal dekau gare zegoena, hori plazaratzie, eta zegoen apurre, kaleatzen apurre, hori ere plazaratzie, hori zan asmoa. Hasieran liburu azoka bakarrik izeteko zala, hori dino Leopoldok. Eta gero dino, y le vino horizonte y le puso el donus. Donus zan diskue. Eta diskuri buruz Leopoldok izan da beti, y horizontea le insertó el donus. Herri gogoa, diskoetxi momentu hartan kaleratute, legalizatute daukiban honek kiputxek, biobidek, Iñaki Biobidek, eta hor, 75 ez doka 13 justo urte hortan sortute, lehenengo singelak Benito Lertxundinak eta momentu hortan plazatzen, eta hori be plazatu bierzan, eta horan sortu zen Dunoko liburu eta disko azoka. Jarreraz, liburu bakarrik izateko izan, liburu eta disko azoka. Etxe liburu Leopoldo, Donuse, Lizundi. Hori da, bentzat, konta da. Gero, 75, 76 ez da ospatzen, 76 dela Andre Mariko Lizpie obratan dagoelako, 76 jarraitzen da, momentu baten ikusten da oso injerrazko hartzen ari dela, eta zozelan margina goberno zei ez dugu galazotzen, nabai gure deu marginatzi. Eta orduan dino Andromeko Lizpio barik, un poco no acorde con el espacio religioso, eta abiatzen dugu, azoka plazara abiatzen dugu. Kalteik ekekotan mesede. Ze azkenin 4 metro diez, o 5 metro,
eta Andrameko Lizpintan adinue itxoiek eta poza, laputa gai esan, eta beste bentzet sarratuta eta itxoie pai, ze hori egupe hau dugu zen, Azoka plazan, baina itxoin gutxiagoaz. Urtepi handi bat egiten da Andramareko Lizpin gero Azoka plazan, eta azkenin amaitzen, eta Azoka plaza inguruko kaliek estali eta 10.000 metro gendun, inkluso momentu baten udaletzik aukioan plan bat Azoka plazie utzitu eta pisu bat minio gehiago hauen, eta dinotzu zentiotan, eta azkenin amaitu dau Landakon. Landakoko eraikuntza hortan, Karpazpizen biliondoren eraikuntza hortan. Hori da, labur, nora bili edo nundi nora bilidan Liburu Azoka.